azkenean sortu legeztatu du Auzitegi Konstituzionalak. Azken momentuan, esan daiteke, hain zuzen ere, Auzitegi Konstituzional hau berritu beharrean dagoelako eta hau izango da, seguruna, azken bilera berritu baino lehenago. Eta baliteke gehiengo hori, orain sortu legeztatu den gehiengo hori aldatzea Auzitegi Konstituzionala berrituan. Horregatik, azken momentuan iritsi da. Eta badauka azalpen bat, eta da saiatu delako Auzitegi Konstituzionaleko burua, Pascual Salas presidenteak, ahalik eta babes handiena lortzen erabakiaren inguruan, eta horregatik luzatu da eztabaida horren arte. Bistan da ez duela lortu, lehen hasieran zegoen gehiengoarekin joan da aurrera erabakia, eta horrek esan nahi du estatu barruan eta botere judizialaren barruan oraindik ere iraganean pentsatzen duten indar handiak daudela. Bestetik, sorturen garrantzia azpimarratzetakoan nik uste dut sortu aurkeztu zeneko momentua dela garrantzitsua iazko otsailean. Sorturen estatutuak aurkeztu zituztenean, orduan nik uste dut Ezker Abertzaleak eman ziola benetako bultzada prozesu politikoari, eman zion bultzada borroka armatuaren amaierari. Hor nolabeteko inflexio puntua markatu zuen historia berrian. Hor dago nik uste dut sorturen garrantzia. Aurrera begira sortu izango da tresna bat, tresna garrantzitsu bat Ezker Abertzalearentzat, bere lan politikoa egin ahal izateko lege barruan, legezko babesarekin, bazen garaia, 10 urte pasatu dira legez kanpo, eta horrek lagunduko dio bere lana efikazago egiten, hobeto egiten, biderkatuko ditu bere indarrak, baina horrek ez du esan nahi desagertzen denik koalizioaren apostua. Hauteskundeei begira, Ezker Abertzaleak egingo du apostua Euskal Herria Bilduren koalizioaren alde. Eta hori izango da nolabaiteko ildo nagusia hurrengo hauteskundeetan nolabait ere lortzeko gehiengoa lehen indarra izateko. Sortu ez da izango horretarako inolako arazorik, baizik eta kontrakoa. Erraztasunak emango dizkio behar bada gauzak azkarrago eta eraginkorrago egin ahal izateko.